Kaixo lagunok, zer moduz itxialdia. Gaurko saioan ariturako ni Jon izen naiz, eta gaurko saioan beharko ditugunak izango ditugu alde batetik komuneko rollo bat eta aulki bat, beroketarako, eta ostean saio nagusirako beharko ditugu. Bai, pelota bat pinponeko adibidez, edo beste pelota txikiren bat, edo eta pelota txikirik izan ezean, papel albaleekin egin dezakegu, bai? Batetik, bestetik beharko ditugu lau edalontzi ezberdin, bai? Plastikozkoak badira hobe, bai txikiak edo eta handixeagoak, bai? Ostean, boligrafo edo errotuladore bat, zeloa edo zinta enpalmea, guraize batzuk, folio erabili bat, berriro erabili dezakegulako eta modu honetan berrerabili, eta hau izango genuke, beharko genuke materiala, bai? Orain beraz, materialaren bila jun, gelditu bideoa, eta materiala izan orduko jarraitzen dugu. Ederki lagunok, behin ja material hartuta, orain gorako beharko dugu aulki bat, bai? Eta komuneko rolloa. Orduan, buruan jarriko dugu, eta egingo duguna izango da oreka lana, bai? Hasieran aurreraka eginez, eta atzeraka, bai? Hau distantzia hartu dezakezue 5 metro, gutxi gora bera. Edo, etxeko pasilloan, balkoia ez bain badaukagu. Ostean, albo zer egingo dugu, bai? Alde batera, eta bestera, bai? Bale, modu honetan eginda gero, egingo duguna izango da oreka. Hortarako buru gainean jarri, eta hanka bat lurretik kendu. Bale? Eta bestearekin berdina. Bale, hau egin ostean, pixka bat zailduko dugu. Eta belauna altxako dugu aldakaren altuerara. Bai? Zailagoa, begia itxi eta hanka baten gainean. Hau oso zaila da, Eta zailtzeko ere, buru gainean eta aulkian eseri, bai? Eseriko gera eta altxako gera, bai? Eta hau, egin ostean, eta hau ja zailena izango da, buru gainean jarri eta eskuarekin lurra ikuitzea, bai? Bai, modu honetan, eta erresa egiten baldin bazaigu, hanka bakarrean, bi hankekin aldatuz, lurra ikuitzea. Bai? Hau izan da beroketa. Orduan hau, modu desberdinetan editazue. Bai? Atal nagusira goazen. Kaixo lagunok. Behin beroketa egin da, atal nagusira pasako gera. Bai? Atal nagusi honetan egingo duguna izango da ariketa bat punteria lantzeko. Eta punteria lantzearekin batera, matematikak ere sartuko ditugu. Bakoitza bere gaitasunen arabera. Batuketak, kenketak, biderketak, zatiketak, zatikiak, edo zein sartu dezakegu. Bakoitzak bere gaitasun eta aukeren arabera. Bale, lehenengo gauza, hartuko dugu horri berrerabili bat, eta modu honetan birziklatu egingo dugu. Beraz, hartzen dugu, erditik moztu, berriro erditik, laurden bat eginaz, eta berriro erditik, 8 eginaz, bai? Modu honetan, 8 horri zati eukiko ditugu. Erditik moztuko dugu, horretarako guraizeak hartu, eta laukiak aterako ditugu. Erdi bat utzi osoa, eta besteetan, hemen daukaten bezala, 4 zati aterako ditugu. Modu honetan eukiko duguna izango da, horri osoa, modu honetan. Erdi bat eta 4 laurden. Bale. Beraz, jolasarekin hasi aurretikan, bakoitzak izango ditugu 10 puntu, bai? Eta jarriko duguna izango da, lauki zuzen bat, berdin eta lauki bat. Eta ostean berdina. Laukia, lauki zuzena, berdin, laukia.
laukia, eta modu honetan jungo gera osatzen. Bai? Bale, hau azalduta, egin beharko deguna izango da. Leheno esan bezala jarriko ditugu lau edalontzi, eta tarteetan moztu ditugun zati hauetan zenbaki ezberdina jarriko ditugu. Izan daitezke, batuketak, kenketak, zatiketak edota biderketak, ikusten dezuen bezala, bai? Horretarako jarriko ditugu modu honetan. Hau da proposamen bat, bai? Orduan, orain, pelotak hartuko ditugu, izan papel albala, pinponekoa edota beste pelota txikiren bat, eta jarriko gera distantzi batetara jaurtitzeko, bai? Metro pare bat edo bakoitzak ikusten dunaren arabera. Orduan, hemendikan botako dugu, eta nire kasuan adibidez, tarte honetatik sartu da, bai? Orduan, dagokidana hau izango da. Orduan, hartuko dugu, eta etorriko gera hasierakora. Eta jarriko dugu hemengo balioa. Minus bat. Orduan, egin beharko deguna da eragiketa. Hasieran geneukana eta lortu deguna. Erantzuna zein da? Bale, behin erantzuna daukagula, erantzuna jarriko dugu modu honetan. Bai? Eta jarraituko dugu hurrengo jaurtiketarekin. Modu honetan egingo dituguna izango dira 5 jaurtiketa, eta 5 jaurtiketan ea ze puntuazio lortzen dugun bakoitzak. Eta hau egin dezakegu bakoitzak bere anai-arrebekin, gurasoekin, aiton-amonekin, osabaizebekin, bai modu gertukoan edo eta bideo-deiaren bitartez edo modu honetan parte hartu dezakegu guztio. Kontu honetan, beti kontuan izan, jolas bat da, eta gurasoek ez dute zertan jarri, zuek izan behartzerate, jarri behar dituzuenak zuen ezagutza eta gaitasunen arabera, bai? Zaitasuna zuek erabaki nola jartzen dezuen eta helburu nagusia ez ahaztu ondo pasatzea dela jolas honen bitartez. Ikastarekin batera, noski. Bai? Horixe izango genuke. Honekin batera, ikusten baldin badegu batuketak, kenketak erresak direla, gehiago zaildu dezakegu. Nola? Adibidez, jarri dezakegu biderketak 10ekin, jarri ditzakegu biderketak zatikiekin, edota jarri ditzakegu zatiketak. Zenbaki oso edota 10ekin. Modu honetan, zailagoa izango da, eta adibidez, 10 punturekin hasi beharrean, hasi dezakeguna da 50 punturekin. Bai? Eta modu horretan joango gara matematikak ere lantzen jolas honen bitartez. Bai? Bale, behin ariketa hau amaituta, hurrengoa egingo genukena izango da. Egingo dugu, hartuko ditugu 3 edalontzi, edo eta 3 kazuela, edo ikusten dezuen materialen bat, nun borobila izan daiteken pelota sartzeko, bai? Eta egingo duguna izango da hiruki bat. Egin dezakegu hiruki aldekidea, edo egin dezakegu hiruki isostelea. Modu ezberdinetan egin dezakegu, eta 4. edalontzia tartean sartzen dugu, bai? Orain, egingo duguna izango da modu honetan kolokatu, eta pinponeko pilota hartuz eta distantzia metro bat hartuz, egingo da eguna izango da bote batekin jaurti eta edalontzian sartu. Horretarako, lehen egindako zenbakiak erabili ditzakegu eta puntuazio ezberdina jarri edalontzietan, bai? Kasu honetan negatiboa erdian kokatuko dugu. Eta nahi dekezuen zenbakia jarri ditzakezue edalontzietako bakoitzean. Modu honetan, hasieran, honen amaieran gelditu den zenbakia hartu dezakegu, eta distantzia jarri osten, egingo duguna da, bote batekin, aber nun sartzen dugun, bai? Kasu honetan, hemen sartuta, daukatena da, kenketa. Ordun hartu, eta
kenketan jarriko genuke. Kasu honetan, amaitu badegu, jarriko genukena da, kasu honetan hemen, eta modu honetan joango ginateke. Bai? Baina hau bera egin dezakegu esan bezala, zatiketa, zatiki eta biderketekin. Beraz, zuen esku zailtasuna nola jarri eta punteriaren bitartez ere matematika landu ditzakegu. Ederki lagunok. Bueno, eta amaitzeko, baietz lortu ariketa egingo dugu, honetarako beharko duguna izango da edalontzi bat eta pilota bat. Bai? Egin dezakegu lehen egindako papel albalezkoarekin. Honetarako egingo duguna da lehenengo eskubiarekin, gero ezkerrarekin, jaurtik eta gora, eta edalontzian sartu beharko dugu. Bai? Eta hau egingo dugu eskubiarekin, egingo dugu ostean ezkerrarekin, bai? Eta gehiago zailtzeko begi bat itxita ere egingo dugu. Beraz, hau izan da gaurko saioa, espero gustatu izana, animatu izana, eta gogoratu, ez egon, aritu!